Arratsaldeon eta ongi etorri beste behin Altamira zelaira. Gaurkoan Moyua Goierri eta Getxo etorkizunaren aurkako norgehiagoka bizituko dugu. Hementxe daukagu Aitor Txurruka gurekin gaurkoan partidua retransmititzen. Kaixo Aitor? Epa, arratsaldeon. Bai, aurten lehenengo partida izango da, aurtengoa. Aspaldi ez gerula ikusten Sub-23 partida baldigan eta aber nola hasten dugun urtea, ez? Bai, hori da, gainaz, esan beharra dugu Gabonak baino lehen bi talde hauek lagun arteko norgehiagoko bat eduki zutela Getxon, eta gaurkoan ikusiko dugu nola joan partida. Egia esan Ordizikoek zein Getxoko gogokin hasiko dutela urtea, ea garaipena eramaten duten. Eta ea atxaldea nola juten den, ez Aitor? Ea atxalde polita geratzen den partidu honetan. Eta bai, Arainek esan duen bezala, abenduko azkeneko astean bi hauek partida jokatu zuten. Ordiziaren alde bukatu zen emaitza eta bere errepikatzen den. Hemen ikusten ditugu ja jokalari zela iratzen. Hoi da, eta oantxe Ordiziko 15kokin jungo geha. Bat zenbakikin Abdiel Rivera, biarekin Ibon Zeberio, hiruarekin Danel Argoitia, lauarekin Asier Mujika, bostarekin Oierri Barzabal, seiarekin Julen Magrazo, zazpiarekin Gorka Losua, eta zortzia kapitain modutan Anthony Nazabal. Hiru laurdenekin hasteko, 9 zenbakiarekin Xavier Fajardo, 10arekin Beñat Martínez de Santos, 11arekin Igor Villafranca, 12arekin Juan Manuel Salvat, 13arekin Egoitz Korada, 14ekin Asier Hernández, eta 15arekin taldea isten Ruben Dario Carracedo. Bai, gaurko 15koan hainbat nobedade ditugu. Bai, Beñat Martínez eta Xavier Fajardo hueltan dira. Beñat Martínezek lesio baten ondoren partidu gutxi jokatzeko aukera izan ditu eta berriz ere hementxe dago bere atletik dena jartzeko. Eta Xavier Fajardo urte hasieran zalantzakin zegoen jarraitzen jokatu edo ez, eta azkenean hemen dago hueltan bere esperientzia zelaian jartzeko. Hortxe ikusi dugu lehenengo jokaldian, Getxok sake luze bat egin eta zuzenean atera duela alare, Ordiziko batek ikutu eta Getxorentzat izango da alboko sakea. Hortxe, 22ko sarreran, luze joan eta Ibonek baloia berreskuratu. Ordizikoa lasaitu jokua eta biela aurrera ginez, metroak aurreratuz. Xavier Fajarrok Beñateri baloia, Beñate Juan Mari eta aurrera Juan Mak. Hortxe Ordizarrak ikusten dugu beraien 22kotik jokatzen hasi nahi dutela, baina Getxokoek kontragolpeat egin rakean eta baloia aurreskuratute. Bai, partio honetan defentsa oso gogorrak ikusiko ditugu. Ordiziaren aldetik beste partioetan ikusi dugu oso defentsa serioa eta gogorra ideela egiten, eta bertan ensaio gutxi jasotzen nahi diela. Baita ere sufritzen nahi dana Ordiziko taldea zigor golpeak dira. Zigor golpeek iten hasten dienen, hori da momentu bakarra Ordiziarrak puntu jasotzeko aukera izaten dituztena, ez Aitor? Bai, hala da. Ordizi beti izan da talde bat fisikoki ez duen asko destaka, baina bai, Arainek esan duen bezala, defentsan ona gea, eta bai, asko paritzen dugu zigor golpeetan. Zigor golpe asko egite ditugu eta azkenen metro asko balte ditugu eta hola etortzen die puntu. Baita esatekoa baita, Arainek esan duen bezala, Xavier Fajardo eta Beñaten nobeda ditugula, hainbat baja ditugu, beti 15koan eta ikusten ditugunez, Mikel Aizpuruak aurreko amistosoan Burgosen mina hartu eta gaur deskantzua hartzea erabaki du. Einaut Galparzo ere lesionatu hau eta Gaizka Gaztaina ere ez dugu ikusten gaur zelaian. Bai, hori da, aurreko astean Ordiziarrek lagun arteko ateuki zuen Burgosen aurka eta bertan Gabon eta Tikueltan turroi guztia erretzeko ondo etorri zitzaien gaurko partioa prestatzeko moduan. Garaipen erraz bat eraman zuen eta jokalarik minutuk euki zituzten pixkat jokora bueltatzeko. Hilabete bat zala jokatzen ez dutela. Hortxe Julenek oso ondo defenditu du behatzie eta ezin izan dute metrorik egin Getxoketarrek. Eta horrela baloia aurrera erori eta Ordiziarrentzat izango da baloia. Hortxe daukagu lehenengo melea Ordiziarrentzat, ea nola juten dan gure aurrelarintzat. Hortxe ikusten dugu, aurrelari
gaztek ditugula, lehenengo lerro horretan, bai Abdiel eta Ibon lehenengo eta bigarren urteko hiela, eta Danel Argoitia ere oso jokalari gaztea dela, Arrasatetik etorritakoa. Lehenengo minutu hauetan ikusten dugu nola Getxok territoria irabazi digun eta gure 22kon aigeala partiu guztie pasatzen. Ea hoi alatzen dan eta beraien zelaia juten gan. Gaurko egia esan, eguraldi paregabe daukeu, ematen zuten eurie egingo zola, baina ikusten dugu nola temperatura aletik ez da hotz askorik eta euri ez daunik, hasi ea partiu zoragarri bat bizitzen dugun. Hortxe Beñatek ostikoa bota, baina kaskarra. Eta beraien 11ak ez du arazorik euki baloi hartzeko. Hortxe Igor Villafranca. Plakaje altua pitatu du hor arbitroak eta ordiziarrak berriz ere atzera egin beharko dute. Ezin izan dute beraien 22kotik atera. Eta berriz ere Getxokoentzat albokoa izango da, gure 22 barruan. Bai, ordiziarrek oso aurrelarik gaztea atea dute, lehenengo esan dut lehenengo lerro hori, baina baita bigarren eta hirugarren lerro oso gazteak ditugu. Hortxe ikusten dugu Asier Mujika dela jokalari esperientzia duen bakarra, baina 23 bakarra ditu. Hortxe ikusten da, nola ordiziarrek oso talde kompetitibo, baina gaztea atea dutela. Hortxe Getxotarrak metroak aurrera eginez, ordiziarrek gelitza lortu dute eta oso ondo. Hortxe uste, Anthony Nazal izan dela baloia berreskuratu bela arrak batetik. Zigor golpea eraginez. Bai, Aitortze, iruditzen zaizkizu lehenengo 5 minutu hauek? Bueno, ikusten daunez Getxo gure zelai sartu da eta lehenengo 4 minututan ez dugu apenas baloi ikutu, baina esan deuna, defentsan ona gea, lehenengo ezpada bigarrengon jalurrea bota da eta Anthony trebea dela olako jokalditan baloia berreskuratzea eta hola lortu do. Alainek esan duen bezala, aurrelari gaztea eta kilo gutxi dauzkena atera da, baina, bueno, esperientzia alditik oso jokalari onak, eta bueltan da Asier Mujika. Oain dela 4 partidu, liga hasieran txartel gorria ikusi zuen, eta orain arte ezin izan du jokatu, eta, bueno, postekoa da, ezta? Aber gaur ez zaion buru juten. Bai, egia da jokalari oso garrantzitsua Asier Mujika, bere esan den bezala aurrelari gazte horretan beak esperientzie jartzen dola eta zigorra jasan ondoren bueltan da berriz ere taldei aldan gehiena emateko. Hemen ikusten dugu lehenengo minututan epaiek zigor golpe asko aidala pitatzen Raken eta hori ekidin beharra daukeu, ze ezin izan dugu gure 22kotik atera. Halare, ordiziarrak azken partidutan oso joko azkarra eta bizie ikusi dugu beraien aldetik eta horretarako baloia behar dute. Eta ikusten dugu lehenengo minutu hauetan ez deula baloia izan, eta horrela ezin izan dugu gure jokoa erakusteko aukerarik izan, eta puntukiteko. Hortxe behize gare gure bosteko marran, Getxotarren erasoa gelditzeko zain. Hortxe Tuxa albokoa, lehenengo saltadorarekin eta mola. Ea ondo defenditzen duten ordiziarrak, hor bultza eginez. Entxegu marrara eta entxegua Getxotarren aldekoa. Hortxe ez dakit zenbaki izan den, baina aurrelarian jokaldia, mola egin eta aurrera, entxegura arte. Ordiziarrak espabilau beharko dute eta ea zer aldatu behar dauketen baloia berreskuratzeko. Ze lehenengo 6 minutu hauetan kolorea dakarrik ikusi dugu eta horia da Getxoren atletioa etorri delako joku guztie. Ordiziarrak saiatu die beraien zelaia juten, baina zigor golpe bat eta bestea ere, azkenen ezin izan due beraien 22tik atera. Eo hain Getxoko 10 zenbakiak ez duen ondo botatzen eta 5 punturekin bakarrik geratzen garen. Jokalariak zain. Ostikatu eta baloia barrura. Goierri moiua. Huts. Getxo etorkizuna 7. Lehenengo 7 minutuak bete girela.
Ordiziarrako hain gogotsu dihozte zelai erdira, bote lasterrez sakatu eta abintzat getxotarren zelaira juteko, ze iruditzen zait, partio hasianetik ez deula beraien zelaie zapaldu. Hortxe eukiko dugu Beñat Martinez, bote lasterrez aurrera ginez. Ordiziarrak presio altua, baina getxokoek ondo jaso dute baloia. Bai, aipatzekoa da, aurreko asteko partioan Asier Hernandezek 3 entsegu sartzea lortu zituela eta horrela partiduko jokalari hoberena atera zala. Ea aste honetan baita ere aukera duen bere abiadura eta joko bizi erakusteko eta beste entsegu batez Ordiziarrei laguntzeko. Hortxe getxotarrak berriz ere Ordiziarren zelaia iritsi dira eta beste entsaio bat iritsi da. Beraien 15 zenbakia. Hortxe Ordiziarrak defentsako akats bat izan dute, 22 tio puskatu dute gure defentsa eta ostiko bat eta suerte pixkaten ondorioz beste 5 puntu iritsi dira. Goierri Moiua 0, Getxo etorkizuna 12. Ikusten dugu, jokaldi izan dela berreskuratu dute baloia 6 eta, beraien 3 ordenak atakatu dute, Gorkak plakaje egin du, baina lurretik jokatu eta beste batek hartu du, ostikatu eta Xabi eta Rubenen artean ez dira ondo ulertu eta azkenean etxegoa lortu dute. Orain ikusiko dugu behize 13 zenbakiak ostikatuko duela makietara eta beti gertatzen ari zaigu gaur ere, ez garela espabilatzen lehenago minutuetan eta gu jasotzen ditugula entxeguak eta gero espabilatzen garela. Zoritxarrez barrura doa eta 14 punturekin hasiko dira 10 minutuan. Ea orain hobeto hastegane jokatzen, ez da? Bai, Ordiziarrak beraien jokua lau barraukete eta berriz ere baloia berreskuratu. Lehenengo 10 minutu hauetan Getxoko taldeak eduki dute baloi guzti eta hola Ordiziarrek ezin izan dute beraien jokua erakutsi. Ea oraingoan Beñat Martinezek bote lasterrez bota eta baloia berreskuratzen dugun. Ordiziarrak berriz ere ez dakiz pitatuen epaiak, baina berriz ere zigor golpe bat. Hortxe Anthony Nazal eta Julenen aldetik izugarrizko plakajea metroak eginez, berriz ere Ordiziarrak defentsa gorra, baina zigor golpea jokoz kanpoaren gatik. Azkar jokatu Getxoko, baina epaiak ez die utzi. Bai, lehengo minutu hauetan, izugarria da zenbat zigor golpeari den egiten Ordiziako taldeak. Esan dugu nola defentsan oso gogorra ari dien, baina defentsa horretan zigor golpeak jokoz kanpoagatik edo arrakean sartzeagatio penalizatzen ari da epaia eta ezin izan dugu metroak egin, beti ere atzeraka bazelako. Ea baingoan, alboko sake honetan lapurtzea lortzen dugun eta baloiarekin jokatzen hasten gehan. Hortxe, Getxoko bi zenbakia alboko botatzeko prest, lehenengo saltatzaileekin bota eta ona. Halare, 9 aurrera erori baloia eta berreskuratu Ordiziarrek. Xavier Fajardok Asierrekin jokatuko du, indartxu Asier, metroak eginez, Xabik Beñateri baloia eman, Beñatek aurrera eta aurrera pasea. Halare, bueltan gara da beste aurreratu bat egon delako. Ordiziarrentzako beste aukera bat, baloiarekin aurrera iteko eta Getxotarren zelaira sartzeko, ze minutu hauetan ezin izan dugu joku hori erakutsi. Ez dakiz aizaien pasatzen Ordiziarrak, siesta ordu honetan ez dire lokartuta dauden eo zer, baina ezin izan dugu ez da 2 pase jarraian egin. Ea espalietzen deun eta orain arte ikusi egon joku bizia hau ikusteko gaian. Hortxe, Xavier Fajardo, uztartzean baloia sartzeko prest. Gortzen da uztartzea eta aurrera. Baloia ateratzeko zain. Xavier Fajardo arazoerekin baloia atera eta Beñat Martinezek arriskatu gabe aurrera egin du. Baloi geldoa eta aurrelariarekin jolasten dute. Xavier Fajardok Abielerekin. Berriz ere
beste baloi aurreratu bat, eta uztartze izango da getxorentzat. Ordiziarrak ez dira zelaian aurkitzen, ez dakit ez garen joko aletik galduta garen eo zer, baina ez zaigu ez errari ateatzen. Eta berriz ere getxo, bere defentsa honarekin, eroso sentitzen da zelaian. Baloiak oparitzen ari bai gara. Hortxe beste uztartze bat, Ordiziarrako haingoan, bultze egiten duten eta metroak irabazi. Zigor golpea Ordiziarren alde orain bai, melean, getxotarrak albotik sartu dira eta hortxe epaiak garbi ikusi du eta ez du bi aliz pentsatu zigor golpea pitatzeko. Orain Beñat Martinez, albokora botako du baloia, metroak eginez. Alare ez du baloia ateratzea lortu eta getxorentzat izango da berriz ere baloia. Ordiziarrak defentsan aurrera eginez. Alare ikusten dugu kanpoan gutxigo erala. Anthony indartxu. Plakaje irazlea bat eginez. Getxotarrak atake geldoa haidi egiten, baina alare defentsan ez gai plakaje baten gehitzen eta horregatik metrokai egiten. Behatziak baloia iriki. Eta oso plakaje hona gorkaren aldetik. Esan bezala, getxo lasai dago baloiarekin eroso, baloi geldoak ditu, baina ez daukate presarik. Asier Mujika oso ondo defentsa eginez, baina getxotarrak ez dute baloia galtzen. Bai, argi ikusi da bertan, getxotarren jokalariak alboti sartuela arraka garbitzea eta hortxe epaiak ez du zalantzarik euki zigor golpea pitatzeko. Abdiel Ribera dugu, lurrean botata golpea eraman baitu, garbiketa horren ondorioz. Hortxe Ruben ikusten dugu jokalari guztia deitzen, arazoak konpontzeko ez dakit ze irten bidea hongo den, baina jokoa balatu beharra da. Partio honetan zeo zer nahi bagu egin. Aitor, ze iruditzen zaizu? Ze falta zaigu partio hau ondo atatzeko? Batzuk esan dezun bezala, plakajetan ez gai lehenengo lurra botatzen. Ikusten dugu rak guztietan sartzen garela, eta beti esategu rakak pakean utzi baritugula eta rekolokatu defentsarako. Bi ensaio horrengatik etorri dira, plakajeak ez direlako oso onak izan, oso efektiboak, eta bueno, nik uste du baita atakean ez garelai gura aukerak erabiltzen, egia da Beñatek aspaldi ez duela partidu hori jokatu eta horrek igual faktura pasatzen dio. Ez du haindik konfiantza hartu edo, baina nik uste minutua pasala Juanma eta Asier Hernández aurkitzen baditu ensaioak iritsiko diela. Zuk esan dezun bezala, Asier Hernándezek aurreko partidu niro ensaio sartu zituen eta bueno, horrek konfiantza puntua ematen dio, ez? Bai, gure irula ordena oso ona da, bai Asier Hernández, Juanma Salva, Ruben Dario, esperientzia handiko jokalarik die eta bertan erakutsi beharko dute taldea aurrera ateatzeko. Hortxe, Ordiziarrak oso ondo zabalik baloia, baina Rubenek azken pasea bota eta ez dakize pitatuen epaiak baloia geldi dago, baina aurrera pasea pitatuko du. Berriz ere, baloia eduki, bi pase txarreman eta getxotarrentzat izango da baloia. Ez dugu aukitzen gakoa, getxotarrentzat baloiak oparitzen ditugu eta horrela ezin da partidu bat irabazi. Beti ere gustatzen zaigu baloiakin jolastea eta defentsantzako oso erresa aigia gauza jartzen. Pase txar bat eman eta baloia oparitzen. Hortxe alarea aurrera erori zaie baloia eta beraien 22koan baloia izango dugu. Lehenengo aldie beraien 22koa sartzen gehala, ea aprobetxatzen daun eta behingoz puntuak igotzen ditugu markagailua. Nik uste puntu honeta iritsita taldea pixka lasaitu inbarko zela, 22koan garela konturatu eta jokoa lasaitu. Eta beti esaten da bezala Aitor, 22koa iristen da bakoitzen puntukin atea behar dela. Zigor golpe batetik 3 puntu bidez edo bestela entxegu bidez, baina hemen dio
punturik gabe ateratzen baza, golpe gogorra da taldearentzat. Hortxe, Xabier Fajardo baloia melea uztartzera sartuz, Ordiziarrak atzera eta baloia galdu. Izugarria da Ordiziarrak nola ari diren baloia galtzen. Baloia Getxotarrentza da, eta zigor golpea jokoz kanpoaren gatio. Zigor golpe bat bestearen atzetik etortzen nahi die, ez dakit nolan posible hau, baina ez dakitea 10 zigor golpe izango ziren ja Ordiziarrak jaso dituztenak. Defentsan gogo izugarria daukate, baina ja jokoz kanpo gatio hainbat zigorpe pitatu ditu, eta hori konpondu beharko dugu, nahi badegu zehatea. Eta berriz ere Getxotarrak ostiko baten bidez gure zelaira sartu dira. Alboko honetan Ordiziarrak lapurtzen duten. Bi zenbakia, albokoa botatzeko prest. Aurrean jokatu. Eta ondo. Anthony Nazalekalare baloia berreskuratu. Hortxe, Xabier Fajardok lasaitzen du jokua eta Asier Mujikarekin jolastu. Asier indartxu berriz ere metroak eginez. Eta Xabierrek Beñaterekin, Beñate Juan Mari. Irutzen zait ataken oso plano garela eta ezin izan deula baloia zabaldu iskinara arte. Hala ere plakaje altua pitatu bize epaiak eta aukera izan dugu du bize Getxon zelaia juteko. Erason oso plano gauduela eta baita timinga ez dela egokia, baloiak geldik eta egoera txarren nahi gaukitzen eta horregatik ikusten dugu baloi ugari eroitzen ari zaizkigula. Xabier Fajardoko hain ostiko bidez ondo botatzen duen, baina berriz ere ez deu baloia kanpora atera eta Getxotarrentzat baloia. Baloia aurrera erori eta Ordiziarrak beste aukera bat izango dute puntuekin atatzeko. Beste uztartze bat, beraien 22ko sarreran, ea oraingoan ez gehan atzea juten eta baloia ateratzen dugun. Aitor, mentalki oso gorra izango da 22ko barruan mele bat euki eta horren beste atzera eginez baloia galtzea, ez? Zu aurrelari ezela? Bai, azkenen meletan neurtzen da aurrelari daukeun indarra, ez? Lehenago 22 iritsigea eta atzera bota egute guztiz, aurreko meletan ez dugu hainbeste atzera egin eta bai, gorra izaten da bere oso indartsuak direla pentsatzen baita, baina bueno, ea mele honetan Xabier sartu du baloia eta aguantatu dugu eta baloia atera, baina golpe izango da gure alde. Oain daukegu aukera itzela tuxea botatzeko eta bueno, gure klabetako bat mola, ez? Ensaio asko lortu dien molan bitarte eta aber hau gazatzen den, ezta? Zu hirura ordena izan da eta medio melea espezialki ez egin nola bizitzen dituzu momentu horiek entxegutik gertu egoten diren mol horietan. Bai, egia esan, mol hauek oso klabeak izaten dira partiduan, azkenen aurrelari bat abesten aurkako norgehiagoka izaten da, eta mol baten bidez entxegue sartuta taldea beste mentaliatekin ateratzen da. Azkenen energia puntu izugarri izaten da. Hortxe Ibonek izugarrizko alboko saka egin eta mola formatu. Ondo egonkortzen da Ordiziarrak eta metroak eginez hortxe bai. Ibon atera eta entxegua! Ez, azken momentuan aurrera eroi zaio baloia eta 5 metrotara melea izango da. Hala ere, Ordiziarrak oso mol ona formatu dute. Getxotarrak lehenengo momentuan gelditzen saiatu dira, baina Ordiziarrak abiaura hartzen hasi dienen Getxotarrak ezin izan du gehitu. Eta hortxe ikusi hau, Ibon nola atea dan albo batetik entxegua sartzeko intentzioarekin, baina azken momentuan baloia entxegu marran jartzerak orduan aurrerak erori zaio. Hala ere Ordiziarrentzat hau beste zeo zer da, alboko sake on bat egin eta mol baten bidez horren beste metro eginez, beste gorputz batekin ateako ziren. Ea uztartze honetan bultze egiten dute, ikusten dugu orain beste gogo batekin darela Ordiziarrak metroak egin eta Getxotarrak ostiko forzatu bat bota beharra izan dute, metro gutxi egin eta Asier Mujiko baloia berreskuratu. Oain bai, lasaitasun euki behar deu, beraien 22kon eta zigor golpe bat bilatu. Horka elosua, metroak egin nahi ez, baina Getxotarrak ondo gelditzen dute. Oso ondo Gorka, baloia askatu eta berriz ere hartuz, Xabier Fajardo baloia, eta
abantaiarekin jokatzen ari dira. Abdiel Rivera metroak egin nahian, baina goran txokatu izan ala, ezin izan du metro ugari egin. Anthony Nazal berriz ere indartsu. Gorka Elosua bakarrik doa hortxe ere, ez dakit beste ordiziarrak non zeren, baina ezin dugu berriz ere horrelakorik sortatu. Berriz ere saiaugea hortxe bakarre joaten eta horrela ezin izango dugu beraien entxegura sartu. Hala ere, zigor golpe bat, jokoz kanpoa gatio, 5 metrotara, ea ze erabakitzen duten ordiziarrak, bertan jarraitu edo 3.2 joan. Ez, alboko sakera joango dira. 5 metrotara, alboko sakea, ea berdin joten den, Ibonek alboko sakea ona bota eta mola egitea lortzen dugun. Hortxe ikusten dugu, Xaber Fajardo burukin jokatzea eskatzen ari dio Gorka Elosuari aurrekoan bakarri joan delako. Eta hori egia da, 22 sartzen gehan momentun ez da presarik egoten, eta lasaitasunaz jokau beharra daukegu. Ziurtatuz, errakustara jendekin iristen gala. Hortxe Ibon berriz ere, tuxa eginez, baina getxokek izugarrizko lapurketa egin duten. Oso ondo irakurri dute Ibonek nora bota behar duen zuen baloia eta ordiziarrai aurreratu gira. Getxoko aurrelariak. Hala ere beste zigor golpe bat, hor txerrakean Anzonik azkar jokatu, eta abantaiarekin jokatuko ordiziak. Xaber Fajardo azkar atera Gorkaren zat, Gorkak metroak eginez, ez da iritsi entxegun marrara, baina hortxe metro atera gelditu da. Ordiziarrakoain lasaitasuna eduki beharra aukete. Hortxe epaiak, getxoko jokalari batei deitzen nahi da. Ematen donez igual horren beste zigor golpe izan ondoren txartel hori aterako direla. Eta hortxe bai, ikusi egun nola beraien behatzi zenbakiari txartel hori atera joan. 10 metrotara ez zegoelako. Hala ere, 22ko barruan Aitor ikusi dugu, 3-4 aldiz saiatu gehala bakarrik entxegun marrara iristen eta horrela baloia galdu besterik ez deuin. Hemen pazientzia da gakoa eta ikusten dugu ordiziko jokalarien partetik ez dagoela orakolik. Bakarrik saiatzen nahi geha sartzen entxegura eta hola baloia bakarrik galdu ditugu. Aitor, ze iruditzen? Bai, nik uste 22kon beti prezipitatu egiten dira, beti aurkarik eukitzen du presioa, beti pentsa barra guk ez daukula presioa eta bi jokaldi berdin gertau die. Bitan Gorka Elosua bakarrik gelitu da atakatzeko eta bakarrik junda ez dakit aurrelarik nuntzeren, apoioak nuntzeren eta bueno, berriro ere Xaber Fajardo jungoa mol horren bila, ezta? Oain beste jokaldi bat egin marko dute, ze getxokok oso ondo lapurtu dute lehenako baloia eta bueno, ea mol hontan ze gertatzen den. Nik uste dut atzera botatzen badugu, getxokoak aurrean defenditzen baitute entxegoa iritsiko dela, ze gure mola inorrek ez du hausten eta Anthony baloia galdu du eta bueno, berreskuratu egin dugu eta aurrera zituko dugu. Eta oain aurrerarekin hasiko gara jokatzen. Pixkanak aurrera juten bagea ea entxegoa lortzen duen, ez da orain? Bai, kontu neuki behar dugu ere bat gehiago gehala eta hor espazio gehiago sortuko diela. Hortxe Asier Hernandez aurrera egin nahian, baina zein izan du, getxokoet defentsa oso nahi bai dira egiten. Hortxe berriz ere aurrelariekin. Xavier Fajardokoain kanpoan tarte handiak daude Anthony baloiarekin eta aurrera. Oain bai defentsan ueko gehiago ikusten, Gorka Oierri Barzabaren laguntzarekin aurrera eginez. Betxotarrak raken sartu dira, Beñat Martinezek baloia. Juanma baloia oso ondo hartu du, baina defentsa oso gogorra Getxoren aletik. Adiel aurrera, ondo gelditua Getxotarren aletik, berriz ere. Ikusten dugu Getxoko jokalariak rak guztitara idela sartzen, zikintzen nahi die baloioi eta ordiziarrek horregatik ezin dute azkar jokatu. Berriz ere Beñate baloia, Julen Marrazori egalean zegoela metroak eginez. Eta berriz ere ordiziarreko hainbai pazientzia idela eukitzen eta ez daukete presarik. Hala ere, baloi aurreratua eta baloia galu dute ordiziarrak. Ez dieari defentsan inungo zulorik aukitzen eta horrela impotentzia ikusten du jokalarien aletik. Landalanari entxegumarrara iristen dien eta ikusten dute nola defentsa gogorra eta gure akatzen gateo ez gala iristen.
hori oso gorra jokalarientzako eta buelta ematen dieten jokaldi negatibo hauei eta ea ondoa den. Beste uztartze bat, 22ko barrun, ea gaingon gaigean aurrerain eta baloia berreskuratzen. Kontu neukioa beraien behatzi ez dagoela eta ez dakitea Getxokok aldaketa bat egingo duen beste behatzi bat sartuz edo beraien beste jokalari bat jarriko den behatzi postuan. Hogeita 8. minutua jada. Partiari buelta eman dio Ordiziak, lehenengo 10 minutuetan Getxokoek territorio guztia jan eta gure 22koan sartu dira. Oraingo azken 15 minutuetan kontrakoa izan da, gure Getxokoen 22koan egon denboa guztie, baina hala ere ez dugu lortu punturik. Hortxe Ordiziarrak aurrera eginez eta baloia berreskuratuz. Zigor golpe bat 22ko barruan. Izugarria Ordiziako aurrelariena. Gogo izugarrerekin ari era jokatzen eta hortxe beste uztartze bat aurrera egin eta zigor golpe bat. Ea baingoan, 3. Lortzen duten molbide zentxagura iritsiz. Xabier Fajardok, ostikaz baloia albokora bota eta hortxe, Igor Etxeberriak markatuko nun izango dan alboko sakea. Bai Ordiziako eta bai Getxoko bankioan denen jokalaik ikuste ditugu nola berotzen dauden. Partidan behar izango baitute beraien lana. Oain bai Aitorrek esan duen bezala atzen jokatu dute, mola ondo egokitu eta pixkanaka aurrera ginez Ordiziarrak. Argi ikusten da beraiek alboz sartzen ari direla, baina Ordiziarrak ondo gorde dute baloia. Anthony aurrera egin nahian, Ordiziarrak oaingoan bai, eta beize baloia aurreratu bat. Izugarria nola galtzen dugun baloi horiek. Bai esan barra aukeu horko moleen Aitor, nik behintzat garbi ikusi nola Getxoko jokalarik albotio garbitzen hasi dien mola gelditu nahian, ikusten baizuten ez gutela gaituko. Zer esaten duzu? Bai, eskubiko aldetik bi jokalari alde sartu die, garbi ikusi da nola sartu den eta horrek batzea gelditu egin du. Justo epaiaren beste aldetik izan da eta zortea dute bestela nik uste zigor golpea eta agian ensaio izango zela, ez da, Alain? Pena izan da, asko abantzatu dugu mol horretan eta pena izan da, azkenean baloi aurreratu ikusi duela epaiak. Ea mele hontan nola defenditzen garen, enbaten du orain suspertu egin dugula eta aurrera egiten dugula eta beraien entxegoan sartuko dugu. Mola izango da eta baloia ezingo dela jolastu esango du epaiak eta ez? Baloia berreskuratu dute? Bai, gure alde melea izango da. Bai, ikusten dugu melea uztartzea nola aldatu aiken momentu atetik bestea. Oain dela 10 minutu ikusi dugu Ordiziarrak nola atzera bultzatu dituzten Getxoko aurrelariek, baina oraintxe bertan nola aldatu den jokua eta Ordiziarrak nola joan diren aurrera. Hortxe ikusten dugu ez dakit Xabier Fajardo ez den lurrean botata, molestiarekin. Eta Ordiziakok oain bai arazo larriat izango zuten. Ze Xabier Fajardo da 23koan dagoen behatzi bakarra. Bai, Ordiziako bankioan ikusi dezakegu 8 jokalaritatik 7 aurrelariak direla. Eta bakarrik Igor Etxeberria hola bankioan, 3 laurdenen postuan jokatzeko, alare Xabier Fajardo altxatu da eta ikusten du nola jokatu ahal izango duen, jarraitu ahal izango duen. Bai, Ruben Dario hortxe Inigo Navarro entrenatzailearekin hitz egiten aria, ea ze soluzio egongo diren partio aurrera ateratzeko. Eta beste uztartze bat, 5 marran, ea aurrekoa bezala bultzatzen dugun eta beraien etxegura iristen garen. Gogor Ordiziarrak, beraien lehen golpea aguantatuz, aurrera ginez. Xabier Fajardo atera, Beñati baloia, Beñatek egoitzi, baina egoitzeri baloia erori. Berriz ere Getxokoak
baloia 22tik atera dute, lasaitasun pixkat hartuz. Alari Gorbia Fankak ondo gordeu baloia. Oierri Bartabal, arazoekin, baloia hartuz. Xabier Fajardo Juanmari baloia, Juan Makoñez hartu, eta Anzoni baloia eman. Ordizia galduta ikusten dugu minutu hauetan, Ruben Dariok baloia gelditu, eta Abdielekin jokatu. Abdiel indartxu aurrera inez. Ruben behatzi lanetan. Gorkari baloia eta berriz ere baloia aurrera. Ordiziarrak ez dirari zelaian aurkitzen. Oso galduta daude, ez dakite ze joku mota egin. Eta hau aldatu beharra dute. Buruak bera ikusten ditu jokalarien artean, ez dakite zer egin. Asier Mujika lasaitasun nahi da eskatzen jokalarien artean, partio oso luzea dela eta hau aurrera ingo dela. Ehala dan eta uztartze honetatik aldatzen da gauza. Azken partioetako Ortizarra jokoa ikusita, honek beste taleat ematen du. Ez gehai ez baloia izaten, ez gure joku bizi eta ona erakusten ari. Kontrakoa baloiarekin oso geloaiga jokolasten eta ez dugu ez da aukerarik izan. Julen izugarrizko plakaja egin, Meleti batea eta Getxotarrak atzera bidaliz. Hala ere kanpoan hemen utxune ugari ikuste ditugu, baina zigor golpea Ordiziarren alde. Oraingoan bai, defentsa ondo antolatu eta Getxotarrak rak horretan zigor golpea egin dute. Beste behin, Xabier Fajardok aukera izango du albokora bota eta beste mol baten bidez. Ea entxegura iristen gehan. Ordiziko jokalariak, nekez, baina hortxe joango dira albokora. Ibon Zeberiok baloia hartu eta albokoa botako du. Gaurkoan oso ondaria alboka botatzen ea hola jarraitzen duen. Bai, hortxe bankilloan ikusten dugu Jaun Perez, berriz ere taldean bueltatzen dela, jokalari veterano hau, urte pare batzuk jokatu gabe egon da, baina berriz ere bueltan da, bere sasoia erakusteko. Hortxe, 22koan sartu eta lehenengo errakean zigor golpea egin dugu. Berriz ere errakean, bota egin geha eta hortxe. Epaiak zigor golpea pitatu du. Baloia ez askatzea tio. Oso frustrantea da jokalarientzako 22kora iristen dan bakoitzean, zigor golpea baten bidez atzea, bialtzea. Ea, bigarren zatian, Asier Pazosen aholkuekin gauza aldatzen dan eta partidu borobil bat, bigarren zati borobil bat egiteko gaian. Lehenengo zati kaskar honi buelta emanez. Osteko tuxa, Getxoko bi zenbakiak bota, eta hortxe. Zigor golpea Ordiziarren aldetik jokoz kanpoa. Ez dakit nola pitatuen hori, oso gutxitan pitatu izan hori da jokoz kanpoa Ordiziarren irula ordenen aldetik, baina bueno, epaiak esaten duena mezara doa eta kaso egin barko diogu. Egia esan ez naiz fijatu ea nola zeuden defentsa, baina hala izango zen. Hortxe 14 zenbakiak, baloia ostikatu eta albokora bota. Hala ere, oso ostiko ona Getxotarren aldetik. Eta ez dakigu ea 5 metrotara ateaen edo... Bai, izugarrizko ostikoa izan da eta 5 metrotara kolokatuko dira Getxotarrak, alboko batekin. Ruben Dario esaten ari zen nola entxegun marratik atera, baina ez da izan horrela. Oaingoan bai zazpiko tuxa, erdiko torretan bota eta berriz ere ondo. Getxotarrak aurrera ginez,
Entxegumarrara iritsiko dira. Ordiziarrak horren beste bilatu duten mola aurreko minutuetan, orain Getxotarrak lehenengo aldiz mola formatu eta entxegu bat sartu dute. Bai, nik uste mol hortan akats bat egon dela, ikusi deu mola bera jundan momentun gorkatan zori goran sartu dila baloia lapurtzera, baino ez dakit, bera sartu ordez gora joan garelako irabazi digute abantze hori, eta horre getxeko muko, ez dakit, Xabik esaten duen bezala, txakalaldi bat egia aukitzen, lehenengo zati ez gehan gaina mierda bat izan da, eta bueno, ea deskanson Asier Pazosen aholkukin eta beste hitzaldi batzukin espabilatzen gen eta bigarren zati hobego bat iten dut, zezai edaukeu momentu honetan ikusita partidue 13 zenbakiakoa entxutoko, baina 0-19 edo 0-21 bat junda, ez dakit, remontatzea hori ez da erresa izango, ez da, ordizi mentalki golpe gogor bat hartu ondoren eta Getxo oso ondo junda, ikusi dugu ostikatzaia hau oso dela eta edozi lekutatik sartuela 0-21 bat eta 2 minutu falta dira ja atxen aldira juteko. Ordizirentzat golpe gogor bat mentalki eta Getxorentzat, ez dakit, oso motibat eta aterako dira bigarren zatean eta ordizik zeo zer egin barko du partidua horrela atatzeko oso ikusten dago, ezta? Bai, argi dau aldaketa ato beste hon behar dela, hau ez da posible, lehenengo zatin 3 entxegu jaso eta gainera nola beraien 22kon egon 20 minutu eta bertatik punturik gabe atera. Oain deskantxon jun, pare bat mekauen dios bota eta ea bigarren zati honetan gai gehan aurre aiteko. Hortxe ikusten dugu Getxotarrak, baina Jule Marrazok izugarrizko plakaja berriz ere. Anzoni Nazabal lurrean dago, ez dakitea lesionatu egingo zen edo, ze jokalari altzagako edo inglesa ez dakit zer esan, jokalari oso prestua, buru honekoa eta gainaz inglesa menperatzen duena, hoi bai abantaia. Ez da nezer eta jokatzen jarraitu dezakeen. Esan behar haukeu jokalari hau, bigarren urteko jokalari izan da, kapitain modutan dagoela. Hor ikusten da nola garrantzi handiko jokalaria dela eta bai oso jokalari ona eta garrantzitsua. Pare bat urte barru bertan egongo dela lehen mailan burrukatuz. Azken jokalea izan daitekeen alboko sakea botako du Ibon Zeberiok. Hortxe ikusten dugu pasioa ez dela oso argia, baina bueno. Alboko sakea. Erdira bota. Eta Asier Mujika baloia. Alare ez da zuzen jun baloia, partziala. Eta ez dakitea melea edo albokoa eskatuko duten Getxoko jokalariek. Uztartzea, 15 marran. Getxoko entzat baloia. Eta Ordiziarrak beste behin ez dute lortu baloiaren jabetza hori gordetzea. Beste partidutan ikusien joko alaia, bizia eta beti ere erasoa azpimarratzen zena, gaurkoan ez dugu ezer ikusten. Defentsako akatsa bakarrik ikusten ditugu, Getxotarrak munduko benak ematen dute eta ez dakit, honi buelta eman barko zaio. 8 alboti batera, baina hortxe bai Jule Marrazo berriz ere palakajea eginez. Oso gorrai da jokalari gazte hau eta zigor golpea Ordiziarren alde. Azken aukera izango da lehenengo zati honetan Ordiziarrak espinita atera eta ea puntu batzu sartzen ditugun. Oso ona izango zen jokalarientzat, behintzat deskantxura jun puntu batzukin. Buelta emateko beste moguera emateko behintzat. Ja da ikusten dugu baita Getxokok txikitatik aritu dien betzela hasi diela pixka zirikatzen, Xabier Fajardo hori ikuste genuen bero duta eta bea izan da orain jokalarietatik veteranoena zeo zer agitzen duen eta joko hori bukatu ez? Ez aigu komeni joko hortan sartzea galtzen baigoaz eta joko hortan sartzea guretzat oso txarra izaten da, beti kalketu atatzen garako. Bai, Xabier Fajardo oso jokalari lasaia eta hor norgeiauko bat eukitzen bado zeo zergatio izango zen. Hortxe Ibon Zeberio, baloia bota. Oaingoan oso ondo Asier Mujikarekin atzean jokatuz, baina Martinezek Nanairi
Asier Hernandez, bere abiaura erakutsiz. Xavier Fajardok, Asier Mujikari. Asier oso gogor ikusten dugu gogoetxu partidu honetan, aurrelariak lideratuz, Beñat Martinez baloia Gorkari eta Gorkak aurrera. Xavier Fajardok Beñati, Beñatek Anzoniri eta Anzonik metroak egin berriz ere. Oain bai ikusten dugu Ordiziarrak hainbat fase jarraia nahi dela egiten eta hor bai espazioak sortuko hiela. Ea hola jarraitzen duten. Beñatek Oierrekin eta Oierrek metroak eginez. Beñat aurrera. Eta zigor golpea Ordiziarren alde. Bai. Oain bai 40 minutu ondoren Ordiziarrak gai izan die beraien joku erakusteko. 5 fase ondoren zigor golpea lortu dute. Eta hau da, hola jolastu baraukete Ordiziarrak. Fase bat beste ondoren, metrok inez, Getxotarren akatsak bilatu arte. Hortxe ikusi egu. 5 fase azkar jokatu ondoren, Getxotarrak ez ekitela non zeuden, eta hortxe, zigor golpea tate hau. Beize, beraien 22ko barruan, alboko sake bat, eta ea mol bidez, oraingoan bai, laugarrengoan, gai gehan entxegura iristeko. Ibon Zeberiok, baloia, Anzoniri, Asier Mujika ez da oso ondo ulertu eta baloia galdu dugu berriz ere. Alboko sakera baloia eta lehenengo 40 minutuak amaitu dira. Oso lehenengo zatik kaskarra Ordiziarren aletik. Ezin izan dugu jokorik sortu, Getxotarren aletik, zorionak, lehenengo 40 minutu hauek beraienak izan die, oso ondo jokatu dituzte beraien paperak, eta markaian ikusten dugu nola, 0-21. Ordiziarrek asko aldatu beharko dutela beraien jokue, partidu irazi nahi baute. Eta bueno, hemendik 10 minutetara berriz egongo gara zuekin partidu honetaz gozatuz. Bueno, aio.
Bai, kaixo, hemen txegare, behize, zuekin, bigarren 40 minutu hauek retransmititzeko. Hortxe ikuste ditugu Getxoko talea ja baloia jasotzeko zain, Ordiziarrak espabilatu duten eta 40 minutu hauetan beraien benetako jokoa ikusteko gaian. Nik uste atxeen aldian hainbat bronka, mekauen dios eta zigor ondoren ea gaigean siestatio esnatu eta partidu buelta emateko. Hortxe ikuste du markagaiun 0-21, Getxo etorkizuna garaie. Eta baina, ikusten dugu ez dela aldaketa egon, lehenengo zati honen ondoren. Eta hortxe, Beñat Martínez, Punpalas Terrez, baloia jokan jarriz. Baloia zuzenan botago baloia Getxoko amairuak eta lehenengo aukera Ordiziarrentzako. 22ko sarreran, Ibon Zeberio izango da alboko sakea botako duena. Ikusten den moduan behintzat ze positiboa lortu dugu bigarren zati hasiera honetan. Baloia berain zelaiera bota dugu eta baloia berreskuratu, ezta? Kanpora bota dute eta tuix batetik hasiko gea, Xabier Fajardo lortu du baloia, Beñatentza eta Beñatek joan bai, sartu eta ea hemendik faseak egiten hasten garen. Azkar atera du Xabierrek Beñatentza baloia eta Getxokoa lehenengo zatien moduan defentsa ikaragarri egiten ari dira eta atzera botatzen ari gara. Juan Magostikoa bota du, Anthony eta Julen digozte eta Mark eskatu du Getxoko jokalariak. Ea nola bukatzen den jokaldi hau. Mark eskatu ondoren golpe frankoa sakatuko baitute Getxokoek. Eta alboko sake izango da zelai erdi inguruan. Bai, betxte alboko bat izango Ordiziarrare. Lehenengo minutu honetan ikusia, nola Ordiziarrak behingoz espabilatu duten, joko bizia saiabi egiten eta metroak eginaz aurrera. Hala ere ikusten dugu talde oso plano hauela. Ez daude ezer profundo jolasten eta horrela espazio aprobetxatzea oso zaila. Ea konpontzen duten hoi eta erasoko aukera gehiago eukitze ditugu. Ibon Zeberio berriz ere, alboko sake hon bat, Anthony Baloiat eta Xabierri. Beñat Martínezek, Asier Hernandezi eta Asier alboz korre eginez, metro pare bat egin ditu aurrera. Xabier Fajardok, Gorka Losuari eta Gorka Indartxu. Hala ere barrura egin du korri. Anthony Nazale kostiko bidez baloia aurrera bota du. Baina Getxokoek kostiko bidez gure 22an sartu die. Ruben Dario, baloia hartu eta ostikoz kanpora. Oso ostiko ona, metroka eginez eta zelai erdian jarriko dira Ordiziarrak. Ruben Dario ikusten dugu nola neke dabilela, bere bolak igotzen nahi bazaizkio. Egia esan, gabonetatik bueltan lehen partidua izanik, jokalariak nekatuk sentituko hiela, berriz ere ritmo hartu bitarten gogorra izango da. Hortxe alboko sakea, bigarren torretan, Getxokoek erraz. Juan Markizugarrizko plakajea eta baloi aurrera eroizaia Getxokoei. Eta zigor golpea Ordiziarren alde, Anthony Azkar jokatu. Metro ugari egin ditu Anthonyk. Gorka baloia gelditzen ez ditu utzi eta Xabier Fajardok atzan jokatuz Beñatekin. Hala ere, esan duan bezala oso plano eta ezin izan du Beñatek beste pase bat egin. Ordiziarrak ez dira ez daude organizatuak eta Xabik lasaitasuna ematen du jokoari. Abdielek Indartxu metroak eginez. Gorkak baloia. Berriz ere pase bat egiten ez arriskatu eta aurrera. Soletiok espazioari atakatu, baina arbitroarekin txoke egin eta mele izango da. Uztartzea Ordiziarren alde. Oso jokaldi hona zen, Oiarri Garzabalek espazio atakatu du, baina hortxe epaiarekin talka egin eta uztartzea izango Ordiziarren alde. Berriz ere beraien 22koan, ea bigarren zati honetan
egoera aldatzen den eta behingoz gain garen puntuk egitea. Xaher Fajardo izango da, behize uztartzean baloia sartuko gana. Hortxe ikusten dugu Beñat Martinezekien jokaldia abestuz. Baina ikusi egun betzela, mele bat lortu dugu gure entxegutik gertu, baina aipatzekoa berriro ere bakarrik juten gehala kontaktota, suerte auki dugu mele hori lortzen, eta zoritxarrez mele hau pikuta junda, zigor golpea pitatu do, uste du talbot sartu delako Abdiel, ezakit hori izan den alain, bai, alainak esaten duen baiet. Eta berriro hasiko gea, beste behin 22 jatzen gea punturik lortu gabe, jada 5-6 izango ziren partido honetan, ezta? Eta berriro ere oraingoan beraitza izango da alboko sakea zelai erdian gertu. Orain ari zaio epaia Abdieli esplikatzen zer egiten duen Melan, eta hori konpondu beharko da. Ordiziko eserlekoa ikusita ez dugu ikusten mugimendu handirik, ez dugu ikusten inor berotzen, eta partidu hau aldatzeko aldaketa fresko batzuk egitea ondo etorriko zen, ezta? Hemen ikusten dugu oso ona izan da defentsa tuxekoa, Ordiziarena, eta hemendik hasiko gara jokatzen Anthonyren baloia. Anthony aurrera joan da eta orain bai gelditu egin dute, baina azkar jokatuko du Xabierrek. Albo sartu die baino, epaiak ez du ikusi epaiak jokaldi hori, eta getxo eta izango atzean gutxi eta ostikatu egin dute baloia, baina zuzenean bota dutelako kanpora guretzat izango da baloia, ezta? Rubenek hor ikusten du, azkar sakatzeko, eta epaiak ez dakit zeba ez du utzi egiten. Rubenek ondo hartu du baloia, jonda azkar, eman dio Xaberi, baina ez dakit epaiak zeba ez du utzi jokatzen. Jokaldi garbia ensaioa lortzeko Ordizien alde, ez da, alain? Bai, behingoz ikusi Ordiziarrak, azkar jokatzen hasi diela, espazio katakatuz, hortxe Anthony Nazalek defentsa puskatuz, eta oso lan ona egin dute Ordiziarrak bai, baloi hori ez gelditzen. Saiatu metroka egin, baina hortxe ez dakit zer pasatuan, baloia galdu dute larrak baten ondorioz. Asier Mujikagor, baloia hartu albokoan, eta baloia Ordiziarrentzat. Beñat Martinez, aurrera eginez, baina ondo plakatu dute. Xaher Fajardo, baloia geldo, Abdiel Rivera egin, eta Abdiel aurrera. Zentzua aldatu eta Gorkarekin jokatzen du Xabierrek. Gorka metroak eginez, baina pase tonto bat egin eta baloia galdu Ordiziarrak. Hainbat baloia aurrera egin eta ondorioz Getxotarrentzat izango da uztartzea. Hemen ikusten dugu hainbat aldaketa egingo dituela Getxoko taldeak. Bi aurrelari izango die, segunda, tercera lanetan ibiliko dienak. Bai, Ordiziarrek ikusten dugu hain bankillon mugimendu daula, pizgarri batzuk behar ditu eta hortxe ikusten ditugu Aitor Torres, Ekaitz Irastorza, Oier Azurmendi eta Jaun Perez berotzen ari direla. Pare bat minutu barru zelaian egoteko prest. Jaunen veteranean ikusten ondo etorriko la partido honetan pixat espabilatzeko, eta, uztartzean berriro ikusten dugu Abdiel eta Getxoko hiruaren artean ez dela uztartze garbia izan eta errepikatzea bialdu du epaileak. Ea Ordiziak mugimendu horiek egiten ditun eserlekuetan eta taldea pixka freskatzen duen, ala? Partido askotan eserlekuetik ateratzen diren jokalariek asko aportatzen bai dute, ez da, alain, azkenean horretarako izaten diren jokalari horiek. Bai, hori da, ikusten dugu minutuk aurrera ijoste eta markagailu ez da aldatzen, 8. minutu da eta 0:21 jarraitzen du markagailuk. Oain ere beste uztartzeat izango da Ordiziarren alde eta bai, oain izaten da garaie, bai, bankioko jendeak zeo zer gehiago aportatu eta hortxe nabaritukoa Ordiziarrak benetan partioan jarraitzen duten edo ja kanpo geratzen dien. Esan bezala, minutuak aurrera, 9. minutua eta markagailuak atxeen aldian bezala 0:21 jarraitzen du.
Uztartzea izango da Ortiziarren alde eta Xabier Fajardok. Baloia sartuko du. Hortxe ikusi dugu bi aldaketa indituela Getxok eta ea mele honetan nola aukitzen dien jokalari hauek. Bueno, bitartean baita komentatzeko bihar lehenengo taldearen partidua izango dela. Bi baja garrantzitsu somatzen die talden, Iñaki Puiaren eta Lander Gomezena, batak mina hartu eta bestek zigorra edukiko du espulsioarengatik eta arerioa Barcelona izango da. Oso talde indartsua eta alain, zu konbokatuta zarela, bueno, aipatu pixkat nola ikusten duzu biharko partidua eta, bueno, zein dien zure helburu biharko partiduerako, ezta? Ez, biharko partidue oso partidu gogorra izango da. Gure aurkarie Barcelona aurten oso temporada borobila da egiten, gure aurretik dare sailkapenen eta bakigu partidu oso borrokatu izango gala eta azken minutu arte burrukau beharko dugula garaipena eramateko. Bai, esan barra aukeu, azken partidutako sentsazionak bihar erakutsi beharra ditugula, bai Getxo eta Zientziasen aurkako partidu ondoren, biharko partidu dela benetan balio duena, Barcelonako talde onaren aurka, eta gai gaian irazteko. Hortxe ikusten dugu, Ordiziako bi jokalari prest, Aitor Torres eta Ekaitz Irastorza. Jokalari hauek, bigarren eta hirugarren lerroan jolasten dute, eta ez dakit zein izango diren aldaketak. Nik uste dut azkenen bigarren lerro oso aldatuko dela, Ordizien partetik, Ekaitz sartuko da bigarren lerroan eta Aitor Torres bigarren lerro batengatik pentsatu sartuko dela eta agian Gorka Elosua bigarren lerro bezala sartuko da, ezta? Ze Gorkak bigarren lerroa aurten jokatu baitu. Bai, Gorka jokalari oso polivalentea, bigarren eta hirugarren lerro horretan oso ondo moldatzen da. Eta horren ez dakit nola moituko dituzten piezak, Pazos eta Inigo Navarrok, taldea aurrera eramateko. Eta fixa entrenatzaileak. Hortxe ikusten ditugu, 20 eta 21 zenbakiarekin, Ekaitz eta Aitor. Eta oraintxe pentsatzen dut, burutuko direla aldaketak. Asier Mujika eta zein izango bestea, Oier Ibarzabal eta Asier Mujika izango dira aldatuak. Oso lan gogorra egin dute bi jokalari hauek, Getxotarren aurrelariakin borrokatuz. Merezitako deskantsua jasoko dute eta gai diren Ekaitz eta Aitor partioari buelta eman eta daukaten indarra erakusteko. Hortxe alboko sakean, Getxokoek. Ondo sakatu, behatzek 10-ari, 10-ak 7-arekin. Baina Ekaitzek izugarrizko plakaja. Ordiziak defentsa ona montatu du eta 10 plakatu. Hortxe bueltan daude Jaun eta Oier Azurmendi zelaira sartzeko prest. Ordiziarrak ez dia hilortzen lehenengo plakajen Getxotarrak gehitzen eta horrela metroak metro Getxokoek 22ko atarian daude. Hortxe hain zabalduz baloia albokora, baina Adielek ondo gelitu duten. Esan bezala, Ordizikok defentsa oso organizatu daukate, baina lehenengo plakaje horretan ez gai kontaktu irabazten eta hola metroak galtzen. Alare Anzonin Azagalek beste izugarrizko lana egin eta baloia beraskuratu. Xabier Fajardok baloia zabaldu, eta Asier Hernandezeko hain zelaia aukakorri egiteko. Egoizkora da, pase oso ona egin du kanpora ezateratzeko eta Ordiziarrak ja zelaia erdian daude. Zigor golpea, Getxokoen alde eta nik uste hori txartel horikoa zela, Ordiziarrak metroak egina zeuden eta baloia ezin izan dute jokatu Getxokoek eskuak sartu bai dituzte errak horretan. Hala ere Ordiziarrak aukera izango dute Getxokon zelaia sartu eta oraingoan puntu batzuk ateratzeko. Esan bezala 14. minutua beteko da eta markagailuak berdin jarraitzen du. Moyua Goierri huts, Getxo etorkizuna 21. Xerlekuan baita ikuste ditugu ja momentu egiten nahi dela Ordizi. Asier Pazosen ordenetara Jaun eta Oier Azurmendi sartuko dira. Nik pentsatzen dut Jaun eta Oier Azurmendirengatik Daniel eta Ibon atako direla. Oier Azurmendi talona hori bezala ibiltzen da, Abdiel atera da.
Jaun eta Oier bi pilierrengatik ateko dira. Jaun eta Abdielengatik pixkat mele hori aldatzen den, joku hori. Jaun oso jokalari veteranoa da eta abea zeo zer egiten do. Bakigu denak behai joku zikine guztaren zaiola. Lehena jokatzen zonen pixkat polemiko izaten zan, eta lasaitzen den pixkat ez dugulako behar olako jokorik partidu honetan. Jaun esperientzia handiko jokalaria, beti gustatu izan zaio hortxe borroka edo joko gogor hori aurrelarien artean, baina azken urteetan burua da erakusten eta taldeari indarra eta esperientzia aportatzen dio. Hortxe Ordizarrak azar jokatuz Juanmarekin, baina ondo plakatu izan da Juanma. Ordiziarrako hain, Anthony Nazabalekin, baina bakarriko hain ere Anthony Nazabal. Baloia galduz. Alare Gorka Elosuak baloia berreskuratu eta metroak egin ditu. Baloi aurreratu izan da eta uztartzea Ordiziarren alde. Ordiziarrak ez dirai beraien jokue ateratzen. Oso geldoa, sistemari gabe, eta ez dakit zer pasatzen ari den. Bada Beñat eta Xabi hilabete askoren ondoren hueltan direla eta bain dio ez dira forma hoberenan aukitzen, baina hori ezin da izan. Jokalariek zehose aldatu barra bukete getxoren aurka zehose positiboa ateratzeko. 15. minutua 0-21 markagailuan. Aipagarria baita ere Xavier Fajardoren partida, aspaldi ez zuela jokatzen eta ikusten dugunez fisikoki ez da txartu, Bizikleta aritu da, oain biziklista eginda Xavier Fajardo eta, horrek bere prestakutza fisikoa lagundu dio eta momentuz partida osoa aguantatzen ari da. Esatekoa da postu garrantzitsua dela joko ekipo honetan eta berak etxegoa lortu du Xavier Fajardo eta hitz egiten eta bere prestakutza fisikoa eta hitz egiten ensaioa lortu du Anthony Nazabalen pasearekin uztartzean zigorurpea lortu Anthony Azkaratera bizia izan da, Arrainek esan duen bezala burua du eta, hori baliatu Xavier Fajardori pasa eman dio eta, partidua jokatu eta entxegoa lortu Xavierrek jokalari bikaina da. Joko bizi behar dugu antxe bertan, getxotarren defentsa hori puskatzeko. Eta hortxe ikusi Anthony Nazabal, taldeko listona izan da, azkar jokatu eta Xavierri pasa eginez, Xavierrek ensaioa sartua. Aitorrek esan bezala, Xavierren huelta izugarria da izaten. Hainbat hilabete zijoan entrenatu gabe eta aste honetan hueltatu da. Eta hortxe ikusten dugu, 80 minutuak betetzeko prest. Bere ziklista sena atera du eta hortxe txakalalirik gabe hortxe ikusten dugu. Tontorrera iritsi nahian. Ea gai den orain gorrinua mantentzeko partidu guztian zehar. Hortxe aldaketa gehiago ikusten ditugu eta Aimar Ardanza Durangoko jokalaria ikusten dugu zelairatzeko prest. Julen Marrazo izango da aldaketa. Julen Marrazo kanpora joan da eta Aimar Ardanza barrura. Hortxe, Beñat Martinezek ez ditu agak ikusi eta 5 eta 21 batekoa izango da. 20 minutu faltan, Ordiziarrak oraintxe daukete aukera markagailuari buelta emateko. Esan bezala, Aimar Ardanza aurten etorri den jokalaria da, oso jokalari gaztea eta proiekzio handikoa. Durango Elorrion ibilitakoa eta taldeari indarra eta joko gogorra aportatzen dio. Oso jokalari gaztea eta proiektu handikoa. Anthonyk oso seguru aireko baloian eta baloia berreskuratu. Xavier Fajardok, Aitor Torresi baloia eta Aitor Torres oso indartsu metro ugari eginez. Orain Xavier Fajardok ostiko bidez Getxo zelaira botako du baloia. Oso ostiko luzea Getxoken 22an sartuz. Ordiziarrak presio handia egiten du, Getxokak ostikoa eta albokora.
Ordiziarrak berriz ere, getxokoen zelaian sartu dira eta hau da behar duguna. Baloia eduki eta berain zelaian sartu. Hola iritsiko die baita, entxegu eta puntuak. Aber, alboko honetan, gai gehan baloia ondo jabetza mantenduz eta metroak egiten ditugun. Ibon albokoa botatzeko prest, Gorka Elosuarekin, alare baloia berreskuratugu, Beñatek baloia, Beñatek Juan Mari, eta Juanmak aurrera. Oso ondo gelditua izan da, baina Xavier Fajardok baloia gelloa. Beñatek ez du beste auki aurrea egiteko. Ezagitzuk ni baino jakingo duzu, baina nik uste 3/4 baloia ematen diogunen, nire uste zarazuetako bat da oso plano egoten dela baloia eta ez dugula amazatzeko aukerarik izaten, ez? Oain jaun lurrean gelditu da minez eta zigor golpea pitatu du epaileak. Ez dakit ze gertatuko zen, baina Gorka azkar joan da, ematen duenez bere txorkatiro belaunera joan da eta, seinale txarra edo pinta txarra dauka honek. Ez dakit ze gertatuko zen, baina zelairatzen ari dira fisio mediku eta hainbat gauza. Sorte hoberena opari dugu jauni. Orain dela minutu gutxi batzuk dira eta, ematen duenez berri txarrena jasoko dugu, Kamila sartu da zelaira. Nik uste belaunean zeo zer egingo zuela, txorkatia bakean ikusten baitugu, ea ze gertatu zaion alain. Baja garrantzitsua ez da, jaun bezalako jokalari bat, sorte hobena opa diogu eta. Bai, ikusten dugu lehenengo momentutik arrasika zegoela eta hola epaiek baloia gaitu hola. Hortxe ikusten dugu bai belaune edo txorkati izangoa, baina ez errondo pintatzen. Eta Aitor zuk esaten zenun bezala, hirula ordenak baloia bai geldikari hartzen, aurrera egin gabe eta oso plano gabe. Hola ez dute ez da behin lortu defentsa puskatzea eta ez da kanpora zabaltzea. Hortxe ikusten dugu Ruben bai Navarro eta Pazosekin hitz egiten, ea ze soluzioa aterako duten partidari. Xavier Fajardo ere, hortxe, Inigoren gana gerturatuz. Orain partida aldatzen ari zen, baina jaunen geldiaren ondoren Ordizarra gai dien, beraien joku hoi jarraitzen. 5 puntu sartu ondoren, ematen zon, nola buelta emateko gai izango ziren. Baina, hortxe ikusten dugu Igor Etxeberria eta Eneko Kuesta zelaireatzako prest. Akta ikusi duzuenentzat lasaion Igor Etxeberria jartzen dugu formazioko jokalaria ez dela, baina bai, mego jokalaria da, Ordizikoa, eta gitzer gertatuko zen, baina, beste bi etxeko sartuko dira zelaira. Kuesta jaunengatik sartuko da, eta, Igor Etxeberria zeinengatik sartuko da, 3/4 batengatik, ze uste duzu alain? Bai, nik uste Igor Villafranca izango dela aldaketa, baina esan dezuna, Igor Etxeberria nik uste hor zalantza eduki dutela itsasondokoa izan da, ea benetan formazioko izango zen hola, baina bai, Igor Etxeberria txikitatik jokatzen du rugbyn eta hortxe ikusten dugu. Behiz ere, zelairatzeko prest. Hainbat lesio eduki ditu belaune bere karrera, baina, ematen duenez orain belauna errespetatzen ari zaio eta zelaira bueltatzeko sortea izan du, ez da, alain? Ea bere joko honetaz eta bere kalitatea disfrutatzen dugun. Bai, hainbat urte onda taldearetik kanpo bai lesio ugari eduki ditulako, baina alare hueltan da. Ikusten dugu jaunen lesioa Larria ematen duenez, txorkatian ez dakit. Bai, zalego batek bialdu dugu Iñaki Imaz jokalariak bere etxetik Twitterren bidez hashtag larunbatak Altamiran hashtagaren bidez bialdu dugu argazkia eta ikusten dugu nola jaunen txorkatiak huelta ematen dagoen. Argazkian ikusten denez ez dauka pinta ona txorkatiro horrek, guztiz okertuta ikusten dugu eta bere komentarioa txorkatie ikerri bihurrituik izan da, beraz, ez du ematen gauza honik denik. Oraindik ere medikoak horrek ikusten ditugu, hainbat gauza jartzen ari dira belaun eta txorkatil inguruan, ambulantzia eramango duten ikuste dut.
baina, bueno, notizi txarra, jaunen sarrera ona izango zelakoan, bueno, ez da orain jaso dugu notizio bena. Bueno, behitartean ikusten dugunez, ez da egitetxean nola jugo zareten ikusten, ordiziko markagailuko denbora aurrera doa, baina aipatzekoa da, epaia jokoa gelituta daukala jaun zelaitik atera arte. Ea ze gertatzen den. Bai, oain, eneko kuesta sartukoa jaunen partetio, eta oso partiona gai daiten jokalari gaztea bazken partidutan, eta espero dugu, bea gaurkoan ere, horrela izatea, eta taldeari zeo zer gehiago ematea. Bai, jaun hortxe ikusten dugu lurrean, lastimaka, garrasika, egia esan oso golpe gogorra izan da, eta min handikoa. Ez dakit zer pentsatzen hariko den, eizara denbora luzean ezingo dela joan, edo zer, baina sorte hona opa diogu. Bueno, oain Andergonak aipatu digu buia asko indola, eta bai, harritzekoa da, jaunekola buia egiterako zeo zer larria izango zen, lehenago aztuin gara Andergonak ataz komentatzen, beha ere jokalari klabea izan ohi da sub-23 taldean, baina sorte txarra eduki du baita ere, zakit, eskuko behatzean lesio txar bat izan baitu, ligamentuetako eskintzea, fisura bat eta hainbat eduki du, arraroa izan da fronterizeko apostua edukita justo lesionatzea, ez dakit, nahi eta egingo zuen ez, baina Sarinasen kontra galtzeko bildurra eduko zuen igual. Bai, egia esan, Ordiziako jokalariak ez dute rugbiaz bakarrik gozatzen, baita ere berain arteko norgehiagokak ukitzen dituz, eta hortxe Eneko Salinas fronteniseko jokalari paregabea eta Aitor Txurruka baita ere, Andergoenaga izututa zegoen eta bere aukera bakarra lesionatuena egitea izan da. Baina, bueno, hortxe, zuen minutu hauek arinagoa pasatzeko espero dugu, ea azkar bueltatzen gehan partio honetaz gozatzea eta Ordiziarrak gai dien buelta ematea partio honei. Getxoko hortxe ikusten dugu ez ozteko berotzen ari dela, bai pase batzuk eginez. Eta hortxe bai ikusten dugu jaun kamilara kamilan jarriko dutela eta zelaitik kanpora eraman. Ordiziarrak askoa hitz egiten beraien artean, ea gehitzen dien minutu honetan zer egin behar duten partioai buelta emateko. Egi esan, Ordiziarrak behingoz 5 puntu sartuta, beraien joko bizia erakusten hasita zerela eta justo orduntxe etorri dela jaunen lesioa. Eta ea gai gehan behize joko noi jarraitzea. Hortxe Ordiziarrak baita ere berotzeko pase batzuk ari egiten, ez oso pase ikustekoak, baina bueno, beretzoko asmoarekin. Igor Villafranca baita ere egal lanetan hor partioa ondo analizatuz. Eta ea, hortxe Jaun Perez, kamilan dagoela, pixkanaka zelaitik aterako dute. Galetuko dugu laguntza behar duten zelaitik ateratzeko edo moldatuko diren. Gizon prestua baita. Hortxe alare ikusten dugu bea konortea ez duela galu eta behatzarekin ondo dagoela ari zaigu egiten. Zortea on Jaun. Bueno, ikusten dugu baita medikuk lehenengo gauza indiotena maskaria jartzea da. Pandemia situazio honen aurrean garrantzitsua baita orain ambulantzia hartu eta ospitalera joango baita. Bueno, ikusten denez beti txarra izaten da pausa bat eukitzea partidun, gorputzak oztu egiten direlako eta gero berotzak osta egiten direlako, baina bueno, eguraldia ez daukeu txarra, lagundu egin digu, eta bueno, behintzat ez da izan, lehengo astean sub-23 jokatu zuen bezala -4 gradu duta, ezta? Hori txarra izango baitzen. Bai, aurreko astean egia esan, hotz ikaragarria pasatu zuten Burgosean, -4ko temperaturarekin, hor jokalari batzuk ari ziren esaten beraien tupea izoztuta zegoela eta ez dela moitzen, eta oraindik okerrago. Partidua bukatzerakoan, dutxa
ezin izan ziren dutxatu jokalariak, ura izozuta bai zegoen kainerietan. Bueno, hortxe ikusten dugu Jaun Perez, eskerrak emanez, txalo eginez afizioari, gogotxu, animak eginez. Bai, hortxe ikusten dugu beste afizionatu batek, Aitor Txurrukarren aitak, Pedro Txurrukak, argazkia bialu dugu hain ere hashtag larunbatak Altamiran Twitterera, eta hortxe ikusten dugu nola plakajean Jauneri txorkatila harrapatu dio jokalari, Getxoko jokalariak, eta bertan bihurritu izugarria eraman duela. Bueno, berriz ere, jokarekin jarraituko dugu, eta uztartze izango da Ordiziarren alde. Hortxe Ordiziarrak mugituz, ea ze jokaldi egingo duten. Xabier Fajardo baloiakin, eta hortxe. Markagailuan 30. minutua daia da, baina 10 minutu egon galik, beraz 20 minutu gutxi gora bera gehituko die partida bukatzeko. Hortxe ikusten dugu bai Unai Ibarzabal Solete, zelairatuko dela pare bat minutu barru, jokalari alaia benetan Unai Ibarzabal. Eta oso polivalente esaten dugu bezala, bai lehenengo lerro eta hirugarren lerroen jolastu eketa. Ordiziarrek ondo zabaldu, Ruben Dario, metro izugarriak eginez, hegaletik eskapatuz eta 22an sartu da. Ordiziarrak garrantzitsua bain baloiaren jabetzakin mantentzea. Hortxe Ruben, indartxu, baloia harrapatu eta galdu egin du. Bueno, ikusi egun bezala jokaldi ona izan da, Rubenena, Instagramen jarri duguna bezala, baina ez du lortu lehenkoan bezala entxe gure iristea. Notizitxarra berriro ere, baloia galdu dugu, 22 iritsitakoan, eta bueno, hori ez da ona izaten, ja, 7. aldia baita. Baina Juanmak nanai eman dio baloia, baina justo pase amagartxo eneko kuestari plakatu egin dute, baina eneko kuesta bizibilida eta baloia rekuperatu du behize, oier Azurmendi mediomere lanetan egiten, baina sartzea erabaki du, nik uste dut erabaki honen hartu duela, eta Ekaitz berriro ere bakarrik apoio horiek ea seitun iristen diren, eta zigorrolpea gure alde, fuera de joan gati, Xabier Fajardo Gazkar ikidu baloia, bera bakarri doa, metroak aurrera egiten doa, 5eraino iritsi da, eta hortik lasai jokatzen hasi behar dugu Anzorik baloia, eta etxegua lortu du, hagen azpian, beste 5 puntu, nik uste dut 7 puntu asegurutu ditugula, eta nik uste dut gaizki ezpadua 12-21 jungo garela, baina alare beste 2 entxegu lortu beharko ditugu aurreran jartzeko, beraiek agetara dena kasmatu dituztuelako, eta guk ja bat faiatu ditugulako, ez da alain? Nola ikusten duzu jaurtik eta hau? Bai, bueno, zentratua agetarako jaurtiketa hau, eta Beñat Martínez entzat ez da arazorik izango, beste 2 puntu markagailura igotzako. Esan behar dugu, jokaldi hau baita ere, zigorrolpe azkar baten ondorioz iritsi dela, bai lehenengo Anzoni Nazabalek atera duena, eta oraingoan Xabier Fajardok, beraien postuak turnatu, eta lehenengoan Anzoni Nazabalek azkar jokatu eta Xabierri eman, oraingoan Xabierrek oparia bueltatu behar zion, eta hortxe Xabier Fajardok azkar jokatu, aurrera egin, eta Anzoni Nazabali eman dio, entxegu marran 5 puntu lortzeko. Bitartean aztu egitzeko aipatzea, Igor Etxeberria da zelaian dagoela Igor Villafrancaren gatik, Igorren gatik, ea bere kalidad erasteko gai den. Bai, egia esan, tokaioak direnez, aldaketa ezin hobea izan da, Igorren aldetik, eta horrela zelaian ez dago inungo zalantzarik Igorri baloia eskatzean, ze Igorri esaten ari garen. Hortxe dijo Getxoko amarra punpalasterrez baloia jokoan jartzera. Sake motza, eta Getxoko baloia berreskuratute. Baloi geldoa Getxoena, aurrelariekin, baina ondo geratute baloia. Bueno, alain ikusten dugu, uste dut berriro ere komentario bat iritsi zaiola hashtag Larunbatak Altamiratik, eta bueno, berriro ere jokoa hasi da, beraiek Getxokoek zelai erditik sagatu dute, eta bueno, baloia berreskuratu dute, eta bain ikuste ditugu 40
baloia lortu dutela, eta Ordizikoek berriro ere hasi da defentsa lanan lehenengo baloia botatze hor ikusten dugu baita ere medio melez aldatu dutela Getxokoek, hau uste dut Peio Santa Cruz dela, hau jokalari mitikoa da, gaztetatik ibili da, lehenengo taldearekin ere uste dut parti batzuk egin dituela, eta ea zemuz zibiltzen den, ezta? Getxoko eta zere komentarioak egin behar direla eta. Bai, hori da. Ikusten dugu minutu hauetan Aitor Torres eta Aimar Ardanzaren plakaje errezitala ikusten ari garela, defentsan oso gogor ari dira, eta ikusten nahi da nola bankiote osartu eta bertan ikusten da zer egiteko gai diren. Eta bai, esan behar dugu partidu hau ez dugula bakarrik Ordiziarrak ikusten. Getxotio Peio Arrateren mezuak iritsi zaizkit Jaun Perezi animoak emanez. Hortxe, #larunbatak Altamiran bidez. Defentsa gorra Ordiziarrena, Eneko Kuesta, raka garbituz. Golpea Ordiziarren alde. Eneko Kuestarena izugarria da. Rak guztietara sartzen da eta ez dakit nola egiten duen mago bat bezala beti baloiarekin ateratzen den. Ordiziarrak oain, beste aukera bat, Getxokoen zelaira joateko. Xavier Fajardo zurtziaz jokatu eta azkar jokatu ordez, izugarrizko ostikoarekin, ia 22koan jarriko du alboko sakea. Esan behar dugu, Jaun Perezen aldaketanen ondorioz, Ibonek partiu osoa jokatu beharko duela. Edo, bestetik, Unai Ibarzabal orain zelairatzen dena, talona ere postuan jokatu dezake baita. Ez Gorka Elosua da aldaketa, beraz, esan bezala, Ibon Zeberiok partiu osoa jokatu behar izango du. Gorka lan oso gogorra gaurkoa ere, jokalari oso gogorra, indartsua eta dinamikoa. Zalegoari itxalo eginez. Esan behar dugu zalego guztiak zelai kanpoan ikusten ditugula, partio hau gozatuz, distantziak mantenduz eta maskariarekin. Getxokoek ondo irakurri dute Ordiziarren albokoa eta lapurtu. Halare, ostiko altua. Xavier Fajardok izugarrizko saltoaren ondorioz baloia berreskuratu. Antoni Nazabal behatzi lanetan, Aitor Torresi eta Aitor Torresek baloia aurrera erori zaio. Azea katxa. Uztartze izango da, Getxokoen alde, eta Xavier Fajardo lurran ikusten dugu. Hau bai notizit txarra. Jokalari, hueltan dan jokalari hau oso partio ona izan egiten, azken minutetan bizitasuna sartzen Ordiziarren taldeai, eta aldaketa hau oso erabakigarri izango zen, bai bankilloan ez baitago irula ordenik. Aldaketa guztiak burutu direla, hortxe gaude. Hortxe da bueltan Xavier Fajardo, jokalari indartsua. Eta uztartzea, Getxokoen alde. Uztartzea, Getxokoak zain baloia jokoan jartzeko, Ordiziarrak aurrera egiten duten beste behin uztartze honetan. Gogoratu, argazkiak bidalu diezazki guzuketela, Twitter bidez, #larunbatak Altamiran. Hortxe beste komentario daukagu Mikel Telleria, etxetik partia jarraitzen, #larunbata Altamira. Bultz Ordizi, Mikel Tellerianen partetik. Hortxe uztartzea. Ordiziarrak ondo eutxi. Getxokoak aurrera ginez. Hala ere, ondo mantendu dira Ordiziarrak, baina zigor golpea markatu du epaileak. Oso ondo bultzatu dute Getxotarrak eta Ordizikoek zigor golpea egitea besterik ez duten. Markagailua geldituta dago, 31. minutua dago, baina ez dakigu hori erreala deno ez, baina dena dela, Moyua Goierri 12, Getxo etorkizuna 21.
Bigarren zati honetan bai Ordiziarrak joku hobea aidiela egiten, baina ikusten dugu markagailuan oso atzetik gaudela. Bueno, bai, Alainek esan duen bezala, markagailuaren denbora geldituta dago, baina nik uste dut jaun 20. minutuan edo 17. minutuan lesionatuko zela, eta jada 10 minutu pasatu dela uste dut, eta 10-12 minutu bitartean faltako direla partida honen amaiera iristeko. Getxokoek orain mola egin dute, baina Ordizikok ez diren sartu, bere zigorgolpea pitatu beharko zuen pantaila izango zelako, baina Ordiziaren alde uztartzea pitatu du, ez dakitze ba? Zuk badakizu Alain, igual partzialerengatik? Ez nik uste hor rugbiko biblia oso ondo ez dela goratzen epaia, eta bertan ez dela oso ondo goratzen horrelako situazioetan zigorropea izango zela, baina beti bezala epaiak esaten duena mezara doa, eta hortxe uztartze izango Ordiziarren alde. Xabier Fajardo berriz ere baloiarekin, uztartzean baloia sartzeko zain, Ordiziarrak oraingoan ondo bultzatzen duten. Getxokoak bultza egiten ari dira dagoeneko, Ordiziarrak baloia atera, Anthony Nazal arazoakin, baina hortxe. Ez zigor golpea. Jokoz kanpoa, edo ez dakit ze pitatu duen hortxe, baina bueno, bai jokoz kanpo Getxoen aldetik eta hortxe. Xabier Fajardok berriz ere albokora botako du baloia. Markagailua jada martxan da, 30. minutua. Moyua Goierri 12, Getxo etorkizuna 21. Ea gai garen partidari buelta emateko. Azken minutuak direla eta Ibon Zeberio neketxu ikusten dugu, baina hortxe bere papera oso ondo betez. Alboka botako dugu. Hortxe oso albokon Anthony Nazabale baloia eta Xabieri. Aitor Torres, metro ugari eginez, hoi bai lokomotora. Xabier Fajardo baloia Beñat Martinezi. Eta Nanai. Ze jokalari azkarra ba, hau. Orain Aimar Ardantza berriz ere, indartxu. Xabierrek azkar Beñati, Beñatek Aitorri eta Aitorre berriz ere abiaduran baloia. Jokalari hau izugarrizkoa, inorrek ezin du gelditu. Zer emango dio Antoniok etxean horrelako indarra eukitzeko. Ordiziarrek oso ondo baloia, egoitz ia 5 metrotara, baina baloia askatu egin du, ez dakit zergatik, eta uztartze izango da Getxokoen alde. Hala ere berriz ere Ordiziarren joko bizkorra ikusi dugu, alde batetik bestera mugituz, egoitzek egaletik defentsa puskatzeko gai izan da, baina azken momentuan pase gehigarri bat egiten saiatua eta horrela baloia aurrera erori zaio. Oso ondo ibili dira bai Ruben eta Nanai, espazioak ondo irakurriz. Eta ea, uztartzea, entxegutik 8 metrotara, Ordizikoak ea gai diren oraingoan ondo bultzatu eta baloia berreskuratzeko. Oso uztartze erabakigarria izango da. 6 minutu falta direla, entxegu bat beharrezkoa daukagu partiduan jarraitzeko. Hortxe, uztartzea egonkortu, Ordiziarrak, aurrera Ordiziarrak. Getxokoek azkar atera baloia, baina ostikoa ez da oso ona izan. Eta 8 metroetara Ordiziarrek aukera izugarri bat izango dute, albokoa baitago. Ea lehenengo zatiko mol horiek zuzentzeko gai den Ordiziarrak eta behingoz entxegu marrara sartzen gehan. Dagoeneko jokalarien aurpegietan nekea nabari da, baina hortxe ikusten dugu Anthony Nazal eta Ibon 80 minutuak betetzeko prest. Anthony tutxa kantatuz. Erdira botako du Aimarrekin. Luze, baina Anthony baloia berreskuratu. Jabetza Ordiziarrena izango da. Eta abantaila daukate. Ordiziarren abantaila ea aprobetxatzen duten eta entxegura iristen diren.
metroak eginez Ordiziarrak, Xavier Fajardok baloia, Oierra Zurmendi indartxu metroak eginez, oain Xavier Fajardok baloia atera, Beñat Martinezek atzean Nanai, ondo gelditua izan da Nanai, plakajea, Xavier Fajardok baina azkar behize, Oierra Zurmendi izugarri ze ondo arian jokalaria, metroak eginez. Hortxe Aimarre garbitu baloia, Xavier Fajardok, Anthony Nazabal, izugarria ze energia duen mutiko hau. Mutiko honek beti aria metroak eginez. Xavier Fajardok baloia atera nahian, Aitor Torresekin jokatuko du, edo Aimarrek baloia. Hortxe defentsa altu joan da, arbitroak ez du ezer pitatu, alare metro batera eta Aimarren entxegua! Izugarria jokalari honena, lehenengoan goran plakatu dute, ez du ez errepitatu epaileak, baina hortxe berriz ere altxatu da, baloia hartu eta entxegu marran baloia posatzeko gai izan da. Ordiziarrek berriz ere joko azkarraren bidez entxegua lortu dute, markagailuan Moyua Goierri 17, Getxo Etorkizuna 21 eta orain Beñat Martinez izango ardura una beste 2 puntu markagailua igotzeko. Ea orain goan gai den, hagen artetik sartzeko baloia. Hortxe ikusten dugu, orain bai Ordiziarrak beste animo batekin ari dela jolasten. Hala ere ez dakitea, berandugi izangoan Ordiziarren erreakzio hau edo iritsiko diren beste entxegu baten bidez edo zigorgolpe baten bidez. Hori bai, lehenengo Beñat Martinezen agetarako jaurtiketa honetik hasiko da dena. Hortxe ikusten dugu, Asier Mujika animoak ematen Anthony Nazabaldi azken minutuak aguantatzeko. Hortxe, isoistarra edo ez dakiz zer emango zion izalgo jokalari honek. Hortxe, Beñat Martinez, agetara botatzeko prest. Bueno, Beñatek agetara bota bitartean polemika pixat alain, Aimarren entxeguko jokaldi horretan Beñatek apura bota du, baina ez dakit alain zer iruditu zaizu nahi, polemikoa iruditu zait, plakajea goran egin dio, lepora joatzaio eta gaina ez du itxi plakaje hori, 2 infrakzio, 2 zigorgolpe bete ditu eta epaiak ez du ez zigorgolpea ez abantaiarik pitatu, zer iruditzen zaizu? Bai, argi ikusian ikuste Getxoko jokalaria plakaje horretan gora jondela. Arbitroa bai epaia esan darraukegu ez duela ondo kokatua eta orduan oso ondo ez duela ikusi kontaktu hori, baina bueno, gauzak izan dela, entxeguan bukatuela. Beste modu batera izango zen jokalia, igual gehiago hitz egingo genuen jokaldi honetaz, baina nola entxegua izango den denak isilik geratu beharko gara. Hortxe neko kuesta aurrera ginez, eta Ordiziarrak orain bai gogotsu. Partidua konpondu nahiean, hala ere, pase txar bat, aurrera baloia eta Getxorentzako. Oain Getxotarrak pazientzia edukiko dute, ez baitaukete presarik. Ekaitz Irastorza, oso gogor, defentsan, eneko kuestarraka disputatuz. Bost plakaje ez ditugu egin, bai, tokata ematen zuen partio honetan da zigor bolpea. Pasatu gara 5 puntu egitetik, gure 5 metrotara egotera. Hau ezin da onartu, 5 minutu faltan, horrelako konzentrazio falta ezin da onartu. Bertan genuen baloia eta pase txar baten ondorioz orain 3 puntu jasoko ditugu. Eta horrela Ordiziarrak entxegua bilatu beharko dute, irabazi nahi baldin badute partidua. Ez hala ere, alboko sakera joan dira. Getxotarrak bai, entxegu bila bai dijozte. Ez dakitea erabaki honek zeo zer aldatuko dien. Getxoko bankio guztia gogotxo ikusten da, partiduaren amaieraren zain. Ordiziarre bankioan bai, tentsio handiagoa nabaria, Inigo Navarro ezin da geldik mantendu, ez dakit. Ea hiperaktiboa bihurtu momentu batetik bestera, baina hortxe dago, ezin geldik mantenduz. Bai, alain, partidako nervi horiek Getxoko eserlekoa areala ikusten dugu, albitra lurretik botata, eta, bueno, esatekoa da, selkapenan Getxo 5. postuan dijola 6 taldeetatik, garaipen badakarra lortu duela eta Ordizi lehenengo dela denak irabazita, horrek plus bat emango zien selkapeneko liderari irabaztea ez baita erraza izaten. Horrek 4 puntu ekartzea egingo zion Getxo hori eta bueno, puntu horiek azkenean
baliotsuak izango dira be taldearentzat. Esateko da, Ordiziak hola mantentzen badu emaitza hau puntu bat egin jungo zala etxea, alare ez da nahikoa talde honentzat, baina 5 metroetan ikusten ditugu Ordizikoa defenditzen, momentu zondo, baina ezin dugu punturi koparitu, ez da orain ematen duenez 3/4 irikiko dute baloia, oso plakaje ona ez da gitzeien aldeti, baina oso plakaje ona, egoitz beti fin ibili hoi da plakajetan, baina azkenen Guillermo Pardo epaia abantaia ematen ari zen eta zigor golpera bueltatuko gara 5 metroetara, ea zer gertatzen den. Bai, azken minutuan sartu gara da, eta esan behar dugu partioak bi kolore izan ditugula. Lehenengo zatian horia nabarmendua eta bigarrengoan gorria. Hala ere ez ditugu bi kolore hauek juntatu behar bazpada, polemika ez sortzeko. Baina bueno, hori esan da, bigarrengo zati honetan bai Ordiziarrak beraien jarrera aldatu dutela eta partidua borrokatzeko nahian, hala ere Getxokoek ondo heltsi diote eta hortxe daude entxegura iristeko moduan. Hortxe metro batetara hala ere Ordiziarrek izugarrizko defentsari dira egiten. Zentimetroak faltan, Ordiziarrak defentsa oso nahi beharko dute Getxotarrak gelditzeko. Hortxe ez daukate presa Getxotarrak, minutuak pasala, partida amaituko baita. Hortxe defentsa gogorra, ondo gelditua. Defentsa zain, igo, entxegua iritsiko da, eta horrela Getxoren garaipena. Ordiziarren saiakera guztiak bertan bera gelditu dira azken entxegu honekin. Zer esan behar dugu? Lehenengo zati kaskarra egin ondoren, bigarren zati erdialdean erreakzionatu dugu eta hori oso berandu izan da. Hala ere oso zapore garratzarekin bukatuko dute partida, bai punturik gabe geratuko baitira Ordiziarrak. Partidua ez da Ordiziarrek planteatutako bezala joan, ikusten dugu nola Getxotarrek iniziatiba hartu dutela lehenengo zatian, puntu guztiak eginez, eta hola Ordiziarrak ez diega izan bigarrengo zati hobego bat eginez, partidua irabaziz. Hortxe 2 puntu gehiago Getxotarrentzat eta partidua amaiera. Moyua Goierria 17, Getxo etorkizuna 28 izango da. Bakarrik hemen zorionak esan Getxoko taldeari, oso partidu serioa egin dute, beraien jokua nabarmenduz, eta Ordiziarrek bigarrengo zati on bat egin ondoren ezin izan dute punturik atea partio honetan. Beste behin eskerrik asko gurekin izateagatio eta bakizue bihar 12etan Anpo Ordizia eta Barça Rugbyren arteko norgehiagoka izango dugu Goierri telebistan. Bertan espero zaituztegu. Bueno, mila esker eta Aitor zuri ere, sorte honetan, errekuperazio azkarra duzun zure lesioena. Mila esker alain eta honekin agurtuko gara, bihar sortea opa dizut partia horretan eta ea gaurko baino emaitza hobea lortzen dugun, ezta? Honekin agurra esaten dugu eta hurrengo astean Valentzian ikusiko gara.